Kaixo, Aiora Ganuza naiz, Arianariko sortzailea, nire tailerrean gaude gaur, eta gaur erakutsiko dizuet horrelako poltsatxo bat egiten. Erabili dezakegu gure poltsoaren barruan sartzeko, edozein gauza eramateko. Planteatuko dizuedan poltsatxoa, oihal batekin egin beharrean, behar ditugun materialak dira kremailera bat, oihala, eta gero josteko makinak, plantza eta guraizak. Orduan, lehendabiziko gauza jakin behar duguna da kremaileraren luzera. Orduan, kalkulatzen dugu normalean puntu honetatik puntu honetara. Horretarako metroarekin neurtuko dut, jakiteko gero gure oihala ze tamainakoa izango den. Hemendik. 21ekoa da kremailera hau. Nik oihal honi emango diot 21+2 zentimetro gehiago kosturak egiteko, 23koa gehi nahi dugun zabalera. Zabalera izango da hau eta hau izango da luzera. Orduan, prestatuko dut oihala nik kasu honetan estutzea bi oihalekin egingo dut. Horregatik, oihal bat bestearen gainean jarriko dut, ongi zabaldu, simurrik ez ateratzeko, eta eskuadra batekin baliatuko naiz lauki zuzen bat sortzeko. Tiza erabiliko dut oihala markatzeko. Orduan, nik egingo dut 30ekoa zabaleran, 30ekoa kalkulatzen baldin badut, pentsa gero 2 zentimetro jango ditugula kosturak egiteko, beraz 28koa geldituko zaigu. 30 zabaleran, bider 23 luzeran esan dugu. Bi oihal ditudanez, zuzenean moztu beharrean, orratz batzuk jarriko ditut oihalak ez mugitzeko. Oihala mozteko beti, guraizak mailan ongi jarritak egon behar dute, ongi apoiatutak, eta ezin dugu oihala altxatu inoiz. Bestela, arriskua dago simur bat egiteko edo zulo bat egiteko. Egingo dudan lehendabiziko gauza orain, behin ja piezak prest ditudanean, izango da, hemen kremailera jarrita joanen da. Eta hemen kremailera jarrita joanen da. Izango da, hau prestatu, bi alde hauek ongi prestatu. Horretarako, ni makina honetaz baliatuko naiz, baina zuek etxean, ez duzuenez makina hau izango, erabiliko duzue, hemengoa. Eta erabili behar duzuen puntada hau izango da. Zigzag bat lortzeko eta gure oihalari ariak ez galtzeko. Ni makina horretara pasako naiz. Lortzen dudan pespuntea hau da. Sobreilau deitzen dioguna. Sobran dauden ariak moztu eta plantxara joango naiz. Kremaileraren aldea prestatu behar dudanez, egingo dudana izango da zentimetro batera tolestu, metroarekin neurtu, zentimetro hori gutxi gora bera, bestearekin gauza bera. Prest dugu kremailera jartzeko. Kremailera jartzeko, orratzak kontrako zentzuan jarrita, makinara pasa dezakegu. Eta orratzek ez digute oztoporik egingo makinatik pasatzeko. Lehenengo alde bat prestatuko dugu, gero bestea.
Zuek ni makina honekin josiko dut, zuek hemengo honekin, orduan, oraingoan erabili behar duzuen puntada izango da A. Puntada zuzena. Vale, kremaileraren karretera llegatzen garenean, prensatelasa igoko dugu, eta karretea gora. Nik orratzak kentzen ditut, baina zuek orratzen gainetik pasa zaitezkete problemi gabe. Beste aldearekin gauza bera egingo dugu. Saiatuko gara oihalak paralelo jartzen, esan nahi dut, alineatuak. Orain egingo dugun hurrengo gauza izango da bi alde hauek itxi. Horretarako, hau gure estutxearen aurpegia denez, ikusi behar duguna denez, egingo dugu oihalaren aurpegiarekin jarri. Eta gauza bera. Orratzetaz baliatu gaitezke bi oihalak eusteko. Oraingoan ere zentimetro batera josiko dugu. Behin bi oihalak prest daudenean, makina honetara bueltatuko gara. Eta sobrehilatua egingo diogu. Oraina tokatzen zaigu gure estutxea ixtea. Horretarako jarriko dugu zentzu honetan. Guk horrela amaituko dugu, guk nahi duguna da forma hau lortu. Eta oraingoan berdin. Orratzekin baliatu, eusteko, eta gauza bera hemen. Gogoratu beti irekita uzten kremailera, bestela gero ezin izango diogu buelta eman. Berriz ere josteko makinara joango gara, eta zentimetro batera josi. Beste aldean gauza bera. Orratzak kendu eta bueltatuko gara makina honetara. Gure lana amaitzeko. Ari guztiak moztu, eta orain bai, buelta emango diogu. Izkinak ongi atera, eta lortu dugu estutxe bat.